aire berriak eman nahi izan dizkio Lezamako taldeari, eta Reala berriz, igaz Europan egotea lortu ondoren, aurten 5. postura hobetu nahian. Atletikeko 11koa honako hau da. 1 Valencia, 2 Lakabek. Falta dela dior arbitroak Andújar Oliverrek Ozeanori egindako falta hain zuzen ere, eta 11koarekin ari ginenez 1 Valencia, hor da Lertxundi eta Uranga hor dira bi presidenteak, Iñaki Alkiza ere beste alboan zen, hortxe lehengo Realeko presidentea, baina 11koan 1 Valencia, 2 Lakabek, 3 Larrazabal, 4 Tabuenka, 5 Andrinua, 6 Urrutia, 7 Estibarit, 8 Guerrero, 9 Ziganda, 10 Mendiguren eta 11 Valverde, Jainkesen gizona gaur, eta Realean berriz Jubero Imanol, Lumbreras, Larrañaga, Álava, Ozeano, Fuentes, Imaz, Kodro, Carlos Xavier eta Alkiza. Txemi Galarraga, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta lehenengo derbia San Mamesen, Atletikek derrigor irabazi beharrekoan, noski, etxean. Bueno, ikusiko dugu zer gertatzen den, gainera azkeneko derbian, aurrekoan, sadarren jogaturikoan, Atletikek irabazi egin zuen, eta orain, denboraldiko bigarren derbi honetan, ikusi egin behar zer egiten duen Juphinkesen taldea gainera, zuk ondo esan bezala, Atletik eta Realen arteko lehendabiziko derbia izango da, Juphinkesentzat, orain arte, taldea moldatzen dugu Alemaniarra, hor baja desente baditu, alde batetik Alkorta eta Garitano, eta gogoratu aurreten moraldian eskurtzera lesionatu egintzela, eta beraz ez dagoela hasierako 11ko honetan, eta bere ordez, eskuinalde horretatik Edu Estibariz, jarri du entrenatzailea Alemaniarrak, eta lehendabiziko minutu hauetan gogo handiz, atera da Atletik taldea, ohi den bezalaxe, aurrera begira, baina alata guztiz, kontu handiz ere ibili beharko du talde zurigorriak. Giroa aparta San Mamesen, Donostiatik ere makina bat jende etorri da, edo Gipuzkoatik oroa, realzale ugari, baina giroa batez ere zurigorria da, dudarik gabe. San Mamesen ari baitira jokatzen bi talde hauek, Urrutia eta Alkiza baloi horren bila, azkenean Leikeitxarrak ikutu omen du, azken baloi hori, txuri urdinek, aterako dute baloia, Bitxor, Alkiza eta Estibari. Urrutia eta Alkiza berriro ere, Urrutiak atzeraka jokatu behar. Lakabek eta Bitxor Alkizak baloia aurrerantza. Zelaia ez dago, uste bezain ondo, belarra jasota dago leku batzutan, ikusi ahal izan duzuenez, Julen Guerrero eskubira. Lakabek ikutu, eta Larrañagaren inguruetara iritsi da baloi hori. Alabak urrundu, alboko sakea, zuri gorriek aterako dute, Gena Randrinua, ez da normala, egaldean ikustea Gena Randrinua alboko sakeak ateratzen, aurrerantza Larrañagak luze, Atleti erasoan une hauetan eskubialdetik sartu nahiri, Bitxor Alkizak zangoarekin baloia bera ekarri, eta falta Andújar Oliver, arbitro andaluzak dionez. Horrela adierazi du arbitro andaluziarrak, eta hor izango dugu partiduan zehar borroka polita, alde batetik Bitxor Alkiza eta bestetik Andoni Lakabek. Biak aurrez aurre izango ditugu partidu osoan zehar, eta ikusiko dugu nor ateratzen den garagi. Lumbrerasek erdiatu du baloi hori, baina ez da erdiraketa egokia izan, zuzenean kanpora joan baita. Txema Lumbreras gaur Jon Tosakek konfidantza eman dio ezkar egal horretan jokatzeko eskubialdetik. Berriz, Imanol ari da, eta Jun Heipes eta Hortu, oso bikotea. Bikote garra orain arte bintzat, etxean ondo ari da Atletik taldea, hasiera honen eman zion demoraldiari, baina kanpoan ez da hain finibili, eta sadarren lorturiko garaipen horri esker, berri ere puntan jarri zaigu Atletik taldea, baina oraindik Samamesetik kanpo beste maila hobeagoa eta beste itxura hobeagoa eman beharko du talde zurigorri. Jon Tosakek berriz Fuentes Kodrorekin batera ipini du aurrekaldean,
Izan ere, Toxakek Fuentes zelaiko edozein lekutan erabiltzen du. Hor da bera López Uforterekin batera, Escobar medikoa eta atzean Guruzeta ere ikusi duzue. Une batez, esaten ari nintzen, Fuentes multiuso dela 3-en-1, eta batzutan aurrekaldean jokatzen duen moduan, gero beste batzutan egalera ere ekartzen du. Carlos Xavier, pasea ona da, Mejo Kodro, area barruan sartu daiteke, sartu da Jaurti, baloia kanpora, Realak, derbi honetan izan duen, aukerarik onena, orain artean, 5. minutua bete da 6. goazenean, pase bikaina eman dio Carlos Xavierrek Mejo Kodrori, eta honen jaurtiketa bortitza izan deraren, kanpora joan da. Berriro ere, bi atzerritarren arteko lerro eta konexio hori oraingoan bosniarrak ondo zabaldu du area, Jaurti ere bai eskubiz, baina bere jaurtiketa ez da ondo bideratua izan, batez ere, eta Buenkak traba egin diolako, defensa bat egin behar duen bezala. Bai, justu heldu da hor Oskar Tabuenka, baina ondo jaurti du eta gogor jaurti du gainera. Kodrok, baloi hori kanpora joan da, baina hor Atletikeko atzelarikoak huts nabarmena egin du alde batetik Aitor Larrazabal, defentsaren erdikaldera etorri da, behar bada bera zen aproposena baloi hori mozteko, baina bestaldetik etorri behar izan du Oskar Tabuenkak, eta nire esango nuke hor osta heldu bada ere, larri ibili dela Oskar Tabuenka hanka sartzen. Zelai erdian nagusitu dira orain zurigorriak, Genarrantrinua ez da baloi horretara iritsi, Imazek buruz ikutu, berriro ere, Carlos Xavier eta Mejo Kodro eta Tabuenka, oraingoan behar bada falta eginez, hori eskatu nahi du Mejo Kodro arbitroak, Andújar Oliverrek ez du horrelakorik ikusi, Atletik erasoa egiteko moduan, Urrutia eta Mendiguren, Ozeano gainditu du Mendigurenek, falta, orain bai, Mendigurenek segituan ipini du baloi hori jokuan, eta han gelditu da Andújar Oliver, Mejo Kodrorekin, isilik eta lasa egoteko esanez, Estibariz eta Lumbreras, Zurigorria izango da baloia. Eta baloi hori Lakabekak ipiniko du jokuan. Txingurri Valverde. Nolako sarrera egin dion hor Alabak. Falta gogorra egin dio hor Alabak, Alaba ez da normalean horrela sartzen den jokalaria. Baina oraingoan eskoraka da izan da bai. Alabak egindako falta, Andújar Oliverrek alaxe ikusi du, badirudi Valverde jokatzen segitzeko moduan dela. Arabarrak segitu egingo du, beraz, kolpea jaso ondoren, falta, bilbotarrek aterako dute, 3 gizon falta hori ateratzeko prest. Lakabek eta Valverde, baloitik gertuen, bere esia egoki ipini du bere lekuan Juberok, Valverdek ikutu, Juberoren eskuetara. Beti lekuko zigandaren burua bilatu nahian, baina orain honetan ez zaie batera ondo atera Zurigorri eta baloia zortasun gehiagirik gabe Javi Juberorentzat izan. Serio xamar ikusten genuen hor Jon Toxak. Toxak eta dagoeneko badaki zer dan Atleti eta Realaren arteko derbioa jokatzea, badaki Gipuzkoar edo Realzale askorentzat oso garrantzitsua dela, benetan denboraldi osoan gauza hundirik ez bada egiten ere, gutxienez Atletiken kontra irabaztea gauza handia izaten da, hori badaki Toxakek, eta gainera joan den urtean derbietan da izandako goraberen ostean partidua irabazi nahi izango du, beste edozein partidu bezala, baina behar bada Atletiken kontrakoak gehiago. Gainera Toxak listoa da, eta honelako partiduetan gero zein komentario egin behar den, eta Realzalearen bihotza nola ikutu ere badaki, eta beraz horregatik beretzat ere seguruenik garrantzitsua partidu. Alabari orain falta berari egin diote, Alabak egia esan ez du denboraldi hasiera beste urte batzutan bezain ona egin, Alaba oso jokalari konpletoa da, behar bada bizkortasun pikin bat falta zaio oraindik aurtengo denboraldian, eta horregatik jaso ditu zenbait txartel hori, beti ere kontrakoa baino beranduago iristerakoan gelditzeko modu bakarra falta egitea izaten baita, sarri. Baina
Alabak futbola utzi eta bueltatu zenetik serio hartu du bere lana eta Atoxaken eskeman behintzat oraingoz titularra da. Alkiza ies egin dio baloiak orain argi eta garbi Bitxor Alkizari. Sarritan egiten du keinu hori, baina Lakabek konezkero badaki Alkizak keinu hori egiten duela ere bai, zai egon da eta gainera Alkizari ies egin dio argi eta garbi baloiak. 10. minutua bete da, huts eta huts, San Mamesen Atletikek huts, Realak huts. Eta borroka zelai erdian dugu momentu honetan. Lehendabiziko minutuetan Atletik indarra handiz zelairatu da, baina ari da presionatzen hor Erreala zelai erdi horretan, eta momentuz ez nuke nik esango zelai erdi hori Atletiken aldekoa denik. Eta horrez gainera bizkairu kontrarazo arriskutu egin ditu Errealak, eta hor atzekaldean azken minutu hauetan Errealak gora egin du eta atzekaldean Atletikek arazo txiki batzuk ere izan ditu. Pixkanaka nagusitzen joan beharko du Atletikek partidu hau irabazi nahi baldin badu behintzat zelai erdi horretan, eta lan horretan garrantzia handia izango dute Urrutia Mendiguren edo Julen Guerrero bezalako gizonek. Orain arte Julen Guerrero lehendabiziko minutu hauetan ez du gauza nabarmenik egin. Baina ikus ezazu zer gertatzen den horrelako jokaldietan. Pase bikaina eman dio hor Larrañagak Imanoli, benetan ona, luzea eta egalez aldatua. Imanol Oriotarra oso ondo joan da aurrekaldera, baina berak egindako erdirak eta bigarren zotoinera egindakoa alegia ez da ondo bideratua izan, edo ez du behintzat taldekidetik aurkitu. Azkenean baloi hori Valentziaren oinetara, Antiguokoak luze. Falta ere egon zitekeen, jokaldi horretan arbitroak ez duela ikusi, Alaba lo, eta Julen Guerrerok lapurtu egin dio baloia. Hala ere arbitroak falta dela du. Horra, badirudi Andujarrek Julen Guerreroren falta dirazi duela, baina nahiko ibili da hor Alaba, eta atzetik etorri zaio Julen Guerrero baloia eraman du, baina Andujar Oliverren eritziz, falta egin du Portugaletekoak. Horrelakoetan sarri jokalariak esaten dute, jakina beraik ez dutela begirik buruaren atzekaldean, eta hor taldekideak esan behar diola, kontu, edo atzetik izan bat atorkizu, edo azkarreman, edo horrelakoren bat. Horrelabari ez diote abisu eman, eta horregatik ez du pasea ematerik euki. Ordu laurdena betetzera doanean, utzean San Mamesen, parekatuta oso indarrak, Imanol hiru gizonen artean irten nahirik, azkenean Ritxin Mendigurenek baloia oso ondo, eta Mendigurenek ere pozik egon beharko du Jainkesekin. Bai, Alemaniarra etorri denetik, edo San Mames edo Lezamara bueltatu denetik, Ritxin Mendigurenek bere tokia du hasierako 11koan, aspaldiko partez, eta hori edozein posteko moduko gauza da. Aurre denboraldian ere jokatu du, eta hasieratik ligan hasierako 11koan. Jokozkanpoko posizioan zegoen hor okerrezbanago Imanol, eta marrazenaren aginduz horrela adierazi du azkenean Andujar Oliverrek. Oso diferentea alda Atletik hau, honden urtetik, Txemi. Ez du zerikusirik, beste planteamentua da. Erabat beldurtia genuen, orain arteko Atletika, eta Jurgenkesek beste animo bat, beste izpiritu bat ekarri du talde honetara. Aurrera begiratzen du, hori argi dago, talde zurigorriak baditu garai bateko salantzak eta urduritasunak hor atzekaldean, baina zelai erdian hobeto eta gehiago mugitzen da baloia, eta aurrera begira planteamentua askoz ere erasokorragoa da aurreko denboraldiekin konparatuz. Ikusi egin behar aldaketa horiek gero zelaian igarri egiten diran, eta gaur bezalako derbi baten ikusterik baden Jainkesen eskua, Bitxor Alkiza ezkerraldean, ondo lehenengo errekortea falta, bai, berandu iritsi da Atletikeko defensa, lehenengo errekortetik irteten ari zen Herrerako mutila, eta falta egin diote Bitxor Alkizari. Berak ipiniko du baloia jokuan, Valentzia, Josu Urrutiari, zein lekutan ipini behar duen esanez bitartean. Horretorri da Carlos Xavier ere bai. Falta zuzenean, jaurti nahi izan du
Carlos Xavierrek sarri egiten du hau. Portugaleko erdilariak ezustean harrapatu du Valentzia, baina Donostiaren zoritxarrerako eta Atletikekoen zorionerako baloia kanpora joan da. Argi dagoena da Asier teknika handiko jokalaria dela Carlos Xavier. Oso ona zen jaurtiketa, baina kanpora joan da. Bitxor Alkizak buruz ikutu. Falta ikusi du hor Andújar Oliverrek. Derbi honetako beste borroka bat izango dugu hor. Nozo Kodro eta Zenar Andrinua aurrez aurre. Eta Andújar beti bereak egitez. Lagundu jokalariak jaikitzen, barriketan, irribarre andaluza. Andújar rolako xea da. Eta txartel gehiagi ateratzen duen gizona hau Andújar Oliver, nahiago du jokalariekin hitz egin, baina askotan hori ere jokoaren kalterako izaten da. Fuentes area barruan, Tauenka du parean, oso ondo itxaron dio Tauenkakor Fuentesi. Fuentes ez da buruz iritsi, Bitxor Alkiza baloia lapurtu, ez zegoen jokoz kanpoko posizioan. Miguel Fuentes, Bitxor Alkiza, hankapeti pasana izan du. Horpoz baloia aurrera atera Imanol buruz ikutu bai, baina Imaz ez da baloi horretara iritsi, eta azken minutuetan Reala erasoan. Horrela da bai, lehen ere esan dugu oso indartxo atera dela Atletik taldea, baina pixkanaka zelai erdi horretan badirudi, txuri urdinak nagusitzen. Bakarri Mejo Kodro, ez du kontrola ona egin. Horre Mejo etzegien zer egin eta lurrera bota du bere burua, baina haze aukera galdu duen hor Bosnia-Herzegovinakoak. Sarri gertatzen zaio hori Kodrori, egia esan ematen dizkioten baloiak ere ez dira perlak izaten, baina hor area barruan bizkarrez kontrolatzerako orduan baloiak sarri Mejori ies egiten dio bere oinetatik, eta gero errematea egiterako orduan ez du enbesteko errastasunik izaten. Lakabege eta Fuentes orain, Lumbrerasek moztu baloia Atletikentzat. Ondo ari da presionatzen zelai erdian Reala, eta zelai erdi hori gainditzeko egundoko aratza ditu Atletik taldeak. Hor zelai erdian batez ere gizon horren oinetatik jokoa mugitu egin behar du, gehiago baloia mugitu Atletik taldeak. Orain arte Josu Urrutiok ez du gauza gehiagirik izan, ez dago bere betiko postuan, normalean denboraldi hasiera honetan eskuinaldean erabili du Juhenkesek, eta bera ez dago, legitxarra ez dago batere gustora postu horretan. Orain erdian dago, baina nolabait atzeraturik, eta bere aurrean Julen Guerrero dago, eta Julen Guerrero hori dagokio erasoari begira taldearen lana eta taldearen jokoa antolatzea, eta orain arte ez dugu gauza handiegirik ikusi. Dena den Jainkesek beti esaten du bera jokalari polivalentea nahi dituela, zelaiaren leku askotan jokatuko dutenak, eta ez beraiek jokatu nahiko luketen lekuan bakarrik. Horrela da, bera Munitzeko Baiarretik dator, Munitzeko Baiarren horrela egiten da jokoa, ez dago joko fijorik. Bakoitzak bere postua du, baina erabat polivalenteak dira jokalari guztiak, eta Olaf Ton libero postuan ikusten dugun bezalaxe, edozein momentutan aurrera jo dezake eta aurrelari postutan ibiltzen zaigu behin baino gehiagotan. Eta horrelako eskema bera erabili nahi du Atletik honetan Juhenkesek, baina batez ere lortu nahi duena da baloia mugitzea, ez hainbeste pase luze, eta behar da ezkerraldetik eskubialdera baloia gehiago mugitu eta nolabait arerioa zorabiatu. Ez du horrek esan nahiko behar bada Ritxi Mendiguren Olafton bezala libre ikusiko dugurik, ez? Neurri antzekoa dira, biak ere txikia dira, baina ez dut uste horrelakorik gertatuko denik. Hor dago Rafa Alcorta lesionaturik, eta hori dela eta hor gaur zelai erdian Jenar Randrino eta Oskar Tauenka. Urrutiaren pasea etzen batere txarra, ez zeuden jokoz kanpo bere taldekideak, baina Lumbreras, azkenean baietz dio arbitroak, Andújar Oliverrek eta Larrañaga Realeko kapitaina baloia nora eman behar duen esanez. Baina Atletiken arriskua horrelako jokaldietatik sor daiteke. Erdian jokoa egin eta ondoren sakontasun pizketekin azkenengo pase hori aurrelariarentzat. Orain egin duten bezala gertatzen da, kasu honetan jokoz kanpoko posizioan zegoela Ernesto Valverde. Ritxi Mendigureneko Imanoli lehenengo baloia lapurtu egin dio, Imanole galdu egin du,
Hala ere, azkenean alboko sakea Donostiarrentzat izango da. Derbi tipiko bat. Joku askorik ez, gol aukera handirik ez. Oso gutxi. Eta jokua berri zelai erdian dena den armailetan, jendia gustora orain artean izan ere eguzkia ere bada. Eta giro aproposa baitago futbola ikusteko bai bintzat, eta jokatzeko ere bai seguruenik. Falta egin diote hor Fuentesi, arbitroak epaileak horrelaxe ikusi du, Carlos Xabiarek ipiniko du jokuan baloia, eta zelaia ez dago beste batzutan bezain ondo, belarra jaso egiten da, eta leku askotan. Digun xamar dago zelaia gaurko honetan, baina Samames estatuan egon daiteken zelairik onenetarikoa dugu hori zabantzari gabe. Katedrala. Batez ere belarrari dagokionez. Ez da zelai gehiegi izango estatu osoan Samamesek duen belargune horrekin. Imanolarea baruan sartu da, Tabuenkak penalti egin dio, behintzat Imanolen ustetan bera lurrera erori baita Tabuenkak bultzatuta, hala ere arbitroak Andujar Oliverrek ez du horrelakorik ikusi, eta behar bada izango dugu aukera une batetik bestera jokaldia poliki-poliki errepikatuta ikusteko. Bitartean Bitxoralkiza Jaurti gaizki, oso urrunetik zen Jaurtik, eta hori gainera ez du bere ezkerra behar bezala hartu, eta hor daukagu errepikapena. Bueno, nik esango nuke bere burua lurrera bota duela, argi eta garbi hor Imanolek. Bai, hor ikusten dena. Urbiz zegoen gainean Andujar Oliver. Behar bada falta egiten hor dator Tabuenka, hor dator falta egiten, bultzatu, bere eskubiko besotik heldu, baina area barrura sartu denean ez. Hor biak joan dira baloiaren bila, horrelako jokaldiak sarritan gertatzen dira, ez arean bakarri baizik eta baita zelai erdian ere, biak borrokan, pare-parean, eta ez dut ustenik hori penaltiak pitatzeko moduko jokaldia den. Egia esan arbitroa hortxe zen, bertan bera da epailea, eta oraingoan gaina posizio ona zuen, Valverde bakarrik, Jaurti gol! Atletikek bat eta hutsekoa sartu du partiduaren 22. minutuan, pase izugarri ona eman diote Txingurri Valverderi, eta gasteiztarrak ez du hutsik egin, zein ondo kolokatu duen baloia, eta Juberok kasu honetan ez du zerregin egeuki. Roberto López Ufarte hileari ikutuz, eta Tosak berriz bere betiko haserre hortugiarekin. Hor hortu eta Heinkes ere barriketan hor da. Pasea oso ona da benetan. Ez zegoen jokozkanpo Larra zegoen horratza dago. Valverde eta ezkerrarekin baloia azpikaldetik Juberoren sareetan utzi du. Kuko Zigandak pasea? Horrela da bai, Kuko Zigandaren pasea, sakonean, lehen komentatu dugu jokaldi bat horrelako gauza bat gertatu da, baina Ernesto Valverde jokozkanpoko posizioan zegoen, hau jokaldi antzekoa izan da, eta oraingo honetan ez zegoen jokozkanpo inolaz ere, eta primeran golutzatu du baloi hori barrura. Kontua kontu, bat eta huts. Bat eta huts, 22. minutuan orain arte, partiduak ez du, Atletiken alde bat eta hutseko emaitza egoteko bezain bateko jokurik eman, baina gol aukerarik garbienak Atletikeko izan dituzte, gutxi egon diren arren, eta egia esan pase oso ona izan da, ez dakini Kuko Zigandan normalean horrelako paseak egiten dituen, laudrupen antzeko pase bat zen hori. Ondo atera zaio pase hori, baina asko burukatzen duen gizona da. Gol egiterako orduan ere ez da errena, inolaz ere. Baina batez ere pitxitxia baino nik izango nuke Kuko Ziganda da hor are inguru horretan asko burukatzen duen gizona dela. Eta horrekin meritu handia da. Hasi izugarria ba, Valverde eman diona, eta Valverde ere erakutsi du badakiela behar bezala area zapaltzen. Izan ere bi gizon zituen gainean, lumbrera sartzetik etorrita, Larra oker ezpanago, baina ezkerrarekin oso ondo ipini dio Juberori baloia. Juberok heldu edo gelditu ezin zuen lekua. Bat eta huts ba!
Atleti eta Realaren arteko derbi honetan San Mamesen, zurigorriak aurretik ipini dira, eta normalean hurrengo minutuak euren alde izan beharko lukete. Bai, eta gainera badirudi orain hasi direla ja baloia mugitzen batera eta bestea, Josu Urrutiak eta dama orain. Hor, Luja Rodríguezrek Itxorralkizaren falta adierazi du, baina ikusi dugun bezala jokaldi honetan, erdiko jokalari guztiek baloi hori ikutu egin dute, ezkerraldetik eskubialdea mugituz, aurrean berriz genituen Kuko Ziganda eta Ernesto Valverde ja desmarkaren bila beti, pase sakon horren zai, ez da pase sakon hori gertatu ondoren, falta hori izan delako. Horrelako faltak egin behar direla esaten dute askotan entrenatzaileek, hobe baita falta bat horre egitea, eta ez pase bat, barnerako pase bat, kontrako ekipoak egin ahal izatea. Atletikeko zaletuak ari dira orain gustora, oiuka eta saltoka, realzaleak berriz isilik gelditu dira une batez, eta Tauenkak egindako falta jaurtiketa. Tauenkak sarri egiten ditu, horrelako falta jaurtiketak urrunetik eta indartsu bere txutori aprobetxatuaz. Oso ondo jaurtitzen duen gizona da, ez da bagarra atletik honetan, Rafael Kordak ere oso ondo jaurtitzen du, baita Andonera KBG, bestaldetik berriz Aitor Arrazabalek faltetan beti arriskua sortzen du, eta Oskar Tauenka ona da, falta jaurtitzen. Gertatzen zaiona mutil honi ez duela bat ere sortzerik izan aurreko denboraldietan. Lesioekin. Gorputz handiko gizona da, dena ematen du, eta beti arazoak izaten ditu, arazo fisikoak bi arraldetik eta baita orkatbidetan ere. Dardala hori pisutsua delako eta gehiegi esforzatzen delako baloiak askotan oso arriskutua ez direnean, berak duen guzti ematen du, eta horren ondorioz askotan sarritan aurreko denboraldietan behintzat lesionaturik gertatu da Oskar Tauenka. Dena den gol batzuk ere egin ditu, nik horatzen ditu joan den urteko gol batzuk, olaxe daukan dana eman, begiak itxi, sartu behar den lekura, eta golen bat edo beste egin. Ni orain artean ez dakit, txemi pikin bat estrainatuta nago, Julen Guerrerok apenas segundu du baloirik. Oraindik ez, hor markak eta estu egin dio orain arte Imazek, hori beste borroka da, Guerrero eta Imaz, biak ere gazteak, biak ere olimpikoetan ez, 21 urteteko selekzioan, ondo esortzen dute elkar, eta lehen aldiz, derbi batean, aurrez aurrez ditugu biak, eta biak ere oso gazteak dira. Clementeren gustokoak, gainera bi jokalaria Julen Guerrero eta Andoni Imaz. Realak ez du amore emanai, bat eta huts ari dira galtzen. Donostiarrak San Mamesen, Atletikek 22. minutuan bat eta hutsekoa egin baitu, Valverdek egindako gola. 29. minutura goaz, lehenengo ordu erdia betako da Leicester, Euskal Derbian, Atleti eta Real aurrez aurre, hor dira bi presidenteak. Sufritu egiten du, Luis Urangak, palkoan edo nahi den lekuan partidua ikusten ari den bakoitzeko. Gizon honek, sufritu egiten du benetan, seguruenik, presidente gehienek sufrituko dute, baina honik gerri egite zaio, baina nabarmen. Bueno, Jose Julian Lertxundik badakit zer den derbi batean sufritzea eta berriz Luis Urangarentzat bere lehendabiziko derbia da, eta derbi honek lehendabiziko minutu hauetan behintzat ez du hasiera honek irik izan bere taldearentzat, Arrelarentzat. Bitartean hor aulkian bat eta hutseko emaitza. Eta beste pareja bat, beste bikote bat, Otto eta Heinkes. Ez daude konforme, bueno, hori ja beste bikotea da. Otto eta Heinkes, ez dago Otto Heinkesik gabe, eta alderantziz ere esango nuke, ez dagoela Heinkes, Otto dira. Nik entzun dut, ezaban oten diren, gure lankideek esaten dute, Otto ez dela bakarrik itzultzailea, Otto beste gauza asko dela, eta sarritan Heinkesek listoa delako, pantalla bezala ere erabiltzen duela. Hau da, galdera zailak direnean eta abar, bueno, ez duen ulertu ez duenaren itxura egin, Otto gabertza esaten dion, denbora hori pentsatzeko hartu, eta Otto ez dela bakarrik itzultzailea. Bueno, behar badaba erabiliko du horrela.
Gauza bat argi dago, Joe Arkendalek Aregetzuen behar itzultzailerik. Itzultzailerik geratu zenean, arazo bat baino gehiago izan zuen, itzulpenen kontura, eta argi dago Jupp Heynckesek huts hori ez duela egingo. Behintzat, lehendabiziko denboraldi honetan. Beste horre berriz, Tosakek, makina bat urte daramatza espainolez hitz egiten den lekuetan, bai Madrilen eta baita Donostian. Euskeraz bakarrik lasai esaten ikasi du oraindik zarautzen bizi den arren, baina erderaz ere celebre egiten du Tosakek. Dena den, no comment esaten duenean, mundu guztiak ulertzen dira. Eta hori sarretan erabiltzen du. Atletita Reala, aurrez aurre, San Mamesen, derbia, 1-0, zurigorriak aurretik, jokuan, orain arte behintzat, espaldin badute erakutsi ez duten arren, gehiago dira. Txema Lumbreras, ezkerraldetik, pasea eskubiz, luze Fuentes eta Tabuenka, ondo egin ditu libero lanak horre Tabuenkak jokaldian, Miguel Fuentes ere duen onena emanez, ala ere arbitroak, Andújar Oliverrek falta ikusi du Bitxor Alkizak ipiniko du baloia jokuan. Etorri da bere albora Carlos Xavier bai. Alkizak bigarren zutena ez, hori ez da, falta ateratzeko modua, ez du suerterik euki hor Bitxorrek, izan ere ez dio nahi aina edo behar bezain bateko roskarik eman baloiari, eta bigarren zutoinetik kanpora joan da zuzenean. Horrela da bai, eta hor ikusi ditugu, hizketan, berretan Jena Randrinua eta Andoni Lakabe, ez zuzen ere, erasoaldi hori, Andoni Lakabegen aldetik etorri delako, eta Jena Randrinuak eskuinalderantz jo behar izan du zela zati hori nolabait estaltzeko gertatzen dena, gero kontraraso horretan eskerrak sartu den hor Oskar Tabuenka baloi hori urruntzeko, baina bakarrik geratu da momentu batuan Oskar Tabuenka atzekalde horretan. Eta hori arriskutsua izan daiteke, Jena Randrinuak bere posizioa aurreratu behar izan du, eskuinalde hori estaltzeko eta atzean geratu da bakarrik Oskar Tabuenka. Mendigurenek falta egin dio Imanoli, Oriotarrak aurrera egin nahi zuen, eragotzi egin dio Oñatiarrak, Imanol berriro ere, Imanol eta Urruti orain, Julen Guerrerok baloia lapurtu, batbikoa egin dute Atletikekoek, azkenean Andoni Imazek, berriro ere atzera, erasoa antolatuko duena orain Larrañaga da. Carlos Xavier, Ozeano du eskubialdean, berari eman dio baloia, Ozeanok Imanol eskubirago, erdirak eta zelaiaren inguru hartatik, areara, Bitxor Alkiza, falta, argi eta garbi gainera, Lejo Kodrori egin diote falta, eta nire ustez behintzat azkenengo defentsa zen falta egin duena. Txartel horia, baina ikus ezagun berriro ere, Jena Randrinuak garbi nahita, eta azkenengo gizona zela egin dio falta gainera. Hori txartel gorria da. Eta hori dela eta abiatzen da horraino epailearen gana Juan Antonio Larrañaga, txartel gorria eskatuz, hain zuzen ere, azken atzelaria dela. Hala eta guztiz, legez eta arau hau nola dagoen idatzita kontutan izanik, horrela beharko dugu izan, txartel gorria. Ozeanok orain horia protesta egiteagatik, Andújar, Oliver, bakeak egin nahian Larrañaga, baina hori legeriaren arauera gorria da eta kalera da. Hor gertatzen dena Jena Randrinua etzegoela bakarrik hor azkena, fisikoki izango zen bera azkena, baina bere alboan zegoen Oskar Tabuenka, pixkat aurrerago, eta behar bada horregatik erakutsi dio txartel horia Andújar Oliverrek eta gainera, epaileek honelako jokaldietan ez dute hain errez ateratzen txartel gorria. Osea, egoera oso garbia behar du izan, egoera horrek txartel gorria ateratzen. Zuetariko bakoitzak erabakiko du, Txemik eta biok ez daukagu hemen iritzi berdinik, niretzat Lejo Kodro bakarri zijoan aurrera, eta Valentziaren parean egongo zen, falta egin dio, azken gizon modura, Andrinuak hori txartel gorria zen. Txemik ez dio, arbitroak ere ez, kasu horretan Txemirekin konforme,
Ez nik esaten dudana da Jenar Randrinua hor atzean zegoela, eta beha zela azkenak, behar bada, baina bere alboan pixka bat aurreraturik zegoela Oskar Tauenka, eta horrek igual badezkoa da, igual Andújar nahastu egin. Kodro Jauti, indarzu, baina atearen erdira Realak erasoan segitzen du, oso ondo gelditu dio Valentziak bere lekuan zegoen Antiguotarra, eta ez da golik egon jokaldi honetan. Valentzia, Heinkesen beste deskubrimentuetariko bat. Inor gutxik espero zuen, mutila titularra izango zenik, denek Kikiren apostua egiten zuten, batez ere aurre denboraldian, baina hasi zen aurre denboraldi horretan Valentzia erabiltzen, eta denboraldi hasieratik hor dugu titular postuan, eta lan bikaina egiten gainera. Oso atezain segurua da, egundoko erreflejoa ditu, eta badu bai, bere nortasuna hor atzekalde horretan, orden pixkat jartzeko. Zein bide desberdinak, Juberorena eta Valentziarena. Biak ere berriak, lehen mailan. Biak ere Gipuzkoarrak. Baina, batak hasiera ona eduki du, taldeak berak ere hasiera ona eduki duelako, Atletikek horrek ere beti laguntzen du, horretan ez da dudarik. Eta Juberok berriz, eduki ditu partidu txar batzuk, baina hortaz gainera bere defentsa ez da Realeko defentsa. Beste urte batzutan Realak eduki duen gauzarik onena defentsa izan da. Aurten berriz Toxakek berak ez du inondik inora asmatzen, ez da posible. Aurre denboralditik etorri eta oraindik defentsa lerroan zein gizon ipini behar dituen ez jakitea Toxakek, hainbat partidutan horri bilida aldatuz bere gizonak, horrek besteak beste Juberori ere kalte egingo dio, Realeko defentsa guztiari egiten dio bezala, baina bi atezain gazte, bata oso ondo, orain artean, da bestea ez hain ondo. Ikusi egin behar, denboraldiaren amaieran zer gertatzen da. Bueno, orain arte beti esan hori da, Heinkesen Atletik honetan, Guerrero da nolabait izarra edo simboloa, ez? Atletik berri honen simboloa, baina Valentzia ez zaio ez, atzean geratzen. Guerrero da gehien aipatu dena, gehien gora aipatu dena, baina Juanjo Valentziaren lana orain arte ikaragarria. Mendiguren behekaldetik erdiratzekotan, baloi hori, iaia Guerrerori iritsi zaio, Fuentes, aurrerantza egin nahi, rekortea ez da txarra eta Buenka du parean orain. Donostiakoak kornera bilatuko du Fuentesek bai. Ikusi du, ez zeukala hortik irtetzerik, bi gizon zituen gainean, eta honelako momentu batetan, hobe behintzat, kornerra alde ukitzea, baloia galdu, eta kontrako taldeak kontraratze bat egitea baino. Carlos Xabierrek ipiniko du baloia jokuan, Realaren eskubialdeko egal horretatik, luze bigarren zutoina Fuentes, Ozeanok ikutu du, hala ere Estibarizek kontrola egin, baloia aurrera bidali, iritsi egingo da Ima Guerrero baino lehenago, eta baloia jokuan zurigorriek ipiniko dute orain. Andújar Oliverrek, Imozi, izateko biztilloa, baloia kanpoan usteko, baina hori egin behar da. Deskaro pixka batekin, baina hori egin beharra dago, defentsa kolokatu egin. Aze jaurtiketa egin duen bibide Mendigurenek, oso ondo ezkerrez lehenengoa Jubero gelditu dio eta bigarrena zutonera joan da. Baina aukera hori etorri da utxu baten ondorioz. Okarroz banago, Imanolen hori ezin da egin. Atzera begiratu ikusi handagoela eta gainera urrundu ez baloia. Eta Mendigurenek berriz bitan pentsatu gabe jaurtu du, Jubero urrundu eta bigarren jaurtiketa hori zutonera bidali du. Zenbat bide? Utxu horren ondorioz, berba da partidua erabakitak bera zitekeen. Ez da gelditu ordea, Atleti oraindik bat eta utxira azten ari zaio Realari, azken 5 minutuetan sartzera goazenean, aurreneko zati honetan, Julen Guerrero, pasea ona da, Valverde kukotik da baloia eske, 2 eta utzeko gola egin du, Kuko zigandak, Norgehiagokan 39. minutuan gaudenean, azte pasea eman duen Guerrero, oso ondo Valverde berriro ere, eta lehen
Ziganda Valverderi eman badio baloia gole egintzezan, asistentzia orain, Gasteizekoak, Iruñakoari. Oso jokaldi polita izan da, kontrataso azkarra oso ondo eraman da. Julen Guerrero bezkarra aldera bidali du baloia, Ernesto Valverde primeran ikusi du hor aurrean Kuko Ziganda bakar zegoela, gainera erralari gauza gertatu zaio. Alaba geratu dela bakar atzean, kontraso horren ondorioz. Eta Kuko Ziganda, erdi utxe egin du, aurrelari nafarrak, baina azkenean saretara bidali du baloia. Kuko Ziganda berak markatu dio gainera Ernesto Valverderi nora bidali baloia. Deimaz, berandu, iritsi da, Jubero, haserre, baina utza behar bada, han egalean faltazen gizonean, egon da. Hau da, Guerrerok bakarrik ikusi du Valverde, eta Zigandaren gola. Mutila hau, Atletikeko zaletu askori etzai gustatzen, utza asko egiten duela, esaten dute, aukera asko izaten dituela eta horietarik euneko txiki bat sartzen duela, baina denboraldiro, tak, bere golak egiten ditu. Gol beti. Bere golak egiten ditu, ez da pitxitxi garbia, baina da, bere 15 goloiek, 12 sartzen dituen gizona. Eta horrez gainera batez ere, defentsa lanetan asko burukatzen duen gizona da. Ez du baloi bat txartzat ematen eta guztien atzetik abiatzen da, eta lehendabiziko golean baloi bat burrukatzeagatik etorri da ondorengo pasea lehendabiziko golean. Realak 12 gol egiteko gizon bat kanpotik ekarri behar izan du, Bosniatik. Kodro ondo izan ez? Yes. Berriro Atleti erasoan Estibariz eta Juberoren banabanakoa izan da hori, oraingoan Jubero oso bizkor eta bizi atera da, 2-0 aurretik dira Atletikekoak, eta beste gol bat egin nahi dute lehenengo zatia amaitu aurretik. Realak berriro ere bere lerroak kokatu egin beharko ditu, gizon bakoitza bere lekuan ipini, bestela Atleti erasoan horrela hasi ezkero, oso arriskutsua izan baitaiteke, area barruan Estibariz errekortea atzera, Bitxor Alkizak baloi hori urrundu egin nahi du Herrerakoa, aurrera ezkerrarekin luze, jokoz kanpo. Kodro jokoz kanpoko posizioan zegoen, momentu onak orain Atletikeko entzat. Bai, askoz ere lasaiago ari da jokatzen, emaitza alde du, eta Realak berriz bere plantamentua, bere taktika erabat aldatu egin beharko du, presioa egitarekin ez du konformatzerik Realak aurrera egin beharko du emaitzari buelta emateko, horrek noski utxune gehiago ekarriko ditu hor atzekalde horretan, eta Atletik utxune hori aprobetxatzen saiatuko da. Lakabe, Urrutiak atzera, Mendigurenek eskubinantza zabaldu du orain. Gena Randrinuak alkizatu parea, pasea Barnera da, Lumbreras, Valverde, ateko sakea dela dio, Andújar, Oliverrek. Baina bi eta utzekoa kontran eukita, zaila da, bi gol kontran, eta etxetik kanpo, jokatu beharra. Eta hori baino txarragoa joko eskema, erabat apurtuta, nik oraintxe bertan Erreala nolabait esateko nora ezean ikusten dut, eta gauzak berriro planteiatu indartu ditu Lanpresiako. Estibariz eta Kodro haserre, baina eskerrak hasierako reflejoa besterik ez den izan. Lakabekek albotik ipiniko du baloia jokuan, azken minutua San Mamesen lehenengo zatian behintzat, 2-0 Jainkesenak aurretik, bat eta urtzekoa egin arte oso parekatuta zegoen partidua. Gero ere Realak bazirudien zelaiaren erdia kontrola zezakeela, baina Atletikekoek gol aukerak egin dituzten sartu egin dituzte oso ondo, bai Valverde eta baita Ziganda ere, eta Realak berriz orain arte behintzat ez du erakutsi area inguru horretan gol egin dezakeenik. Okerrez banago lehen zati osoan Realak aukera bakarra izan du Kodroren jaurtik eta hartan, eta baloia kanpora bidali du, baina okerrez banago horixe bere izan da lehen zati osoan Realak izan duen aukera bakarra. Gero Imanol area barruan erori denean, eta
Andújar Oliverrek txartel horia bakarrik erakutsi diola Genar Andrinuari, baina aukera bezala bai. Realak ez ditu hainbeste egin zelaiaren erdia kontrolpean eukiarren. Eta hori gaur Toxakek talde erasokorra ipini duela jokuan. Hau da, alde batetik Mejo Kodro aurrean bakarri, Fuentes ere aurrekaldean ipini du gaur Toxakek, eta Alkiza ere horrari da. Ezkerraldetik, media punta bezala, aurrerantza jokatu nahirik. Ikus ezagun jokaldia berrerikaturik, Andoni Lakabe jor lesionaturik geratu da. Horrez dago faltarik ordea, bi gizonek indartsu sartu dute euren oina, eta horrelakoetan motelen sartzen duenak berak eramaten du minik handiena. Entrenamendu guztietan esaten da, txokera zoazenean, indartsu sartu oina, ba ezpa. Lakabek lurrean, eta fisioterapeutataren laguntza izango du lehenengo zatiko azkenengo minutu hauek jokatzeko. Izan ere, 46. minutua ere bete da, bita huts, Atleti aurretik. Eta Carlos Xavier epailearekin hitz egiten, Andújar Oliverrekin. Orain arte ez da gehiegi sartu jokoan Carlos Xavier faltetan eta korner jaurtiketetan ikusi zaio, baina besterik gabe. Baina ozean hori gutxiago ikusi zaio. Hor dira palkoan Atleti eta Realeko zuzendaritzakoak, izan ere berriro ere aspaldiko urteatzetan bezala bi presidenteek lagunarteko giro bat sortu nahi baitute berriz ere. Ikusiko dugu, harremanak ez daude ez dira oso onak. Eta okerra janago, kornerra adirazi du azkenean, Andújar Oliverrek. Zatiaren amaiera du. Txistu bat baino gehiago jodu behintzat. Ordua da, lehenengo zatia amaitzeko ere bai, baina azken aukera izan daiteke hau Realaren taldearentzat. Aurreneko zati honetan Bitxor Alkizak aterako du kornena, borroka area barruan. Valentzia kukabilez baloia urrundu egin du behintzat oraingoz. Eta orain bai, lehenengo zatiaren bukaera San Mamesen Atleti eta Reala aurrez aurre eta aurreneko 45 minutuak bukatu direnean Atletikek 2, Valverdek eta Zigandako egindako golak, Realak huts, baina oraindik beste 45 minutu daude jokatzeko, eta horiek ere ikusiko dituzue. Gero arte! Bigarren zatian ba, Atleti eta Reala oraintxe hasi da. Bigarren zati hau 45 minutu gelditzen dira. Atleti eta Realaren arteko lehenengo derbi honetan 82-83 denboraldian 2 eta huts aurreneko 45 minutuak bukatu direnean golak Valverdek eta Zigandak egin dituzte bi jokaldi ederretan, baina oro har hartuta behintzat ez dirudi Atleti Reala baino talde hobea izan denik lehenengo zatian. Hori bai, 2 gol egin dituzte. Nik esango nuke bai, hobeago izan dela, aukera gehiago izan dituelako. Zenbat aukera izan ditu Realak. Bakarra izan du Kodrorena eta kanpora bidali du. Lehen zatian horre lehendabiziko minutuetan batez ere Atletiken lehendabiziko gola heldu arte hor zelai erdian egundoko borroka egin dute bi taldeek, eta lehendabiziko gol horrek erabaki du azkenean zelai erdi hori Atletiken alde. Hori egia esan oso indartsu atera da Atletik, ondoren pixkanaka erdian presionatuz zelai erdi hortaz nolabait nagusitu eginda Erreala, baina lehendabiziko golaren ostean partidu Atletikena izan dela argi eta garbi. Aukera politiak sortu ditu eta gainera aukera horiek bat ditu alferri galdu. Eta azken batean hori da importanteena. Futbol ez futbol. Araike Boskofek esaten zuen bezala, eta derrigor golak sartu behar direla. Ez du Reala golik egin lehenengo zatian, eta bi baino gehiago egin beharko ditu partidu irabazi nahi baldin badu. Bigarren zati honetan Mejo Kodro atzera etorrita Imaz du laguntzeko prest, azkenean Bosniakoak atzera jokatu, Ozeanori iritsi zaio baloi hori Larrañagak ikutu ondoren, Ozeano eta Carlos Xavier, falta, ez Kodro zen, falta egin diote Kodrori, eta
jaurtiko duena, seguro eski, Xavier edo Alkiza izango da. Hor dago inguruan, Mejo Kodro eta baita Ozeano ere, ikusi egin behar ba. Lehen, ez ustean hartu nahi izan du Carlos Xavierrek, Valentzia honezkero preste egongo da. Valentzia, Ozeano, esira joan da, Carlos Xavierrek, pizarran ikasitako, entrenamentutan ikasitako jokaldia egin nahi zuen Ozeanori pasea emanez, baina listoago ibili dira atletikekoak, berba jakinera egingo zuten, horrelakoak egiten dituztela zubietan. Carlos Xavier eta Ozeano teknika handiko jokalariak dira eta horrelakoak Portugalgo ligan behintzat eta Portugalgo taldeetan gauzak normalak izaten dira, ondo ikasitako jokaldiak dira, etzai oraingo honetan ondo atera, atletikeko atzelari oso zuhur aritu delako. Sarri gertatzen da hori, garbi dago Ozeanok eta Carlos Xavierrek urte asko jokatu dituztela elkarrekin, eta falta jaurtiketa askotan, eta baita pase luza askotan ere, Xavierrek Ozeano bilatu nahi izaten du. Dena den gaur Ozeano atzean ipini du Toxakek, eta beraz ez da erreza Ozeano aurkitzea, jakina, atzean bai dago, Xavier baino atzerago. Baina falta jaurtiketa horretan gauza bitxia iruditu zein niri. Nik uste dut hor alboan zegoen Bitxor Alkiza, eta Bitxor Alkiza berak ere behar badet zuen horrelakorik espero. Urrutia eta Larrazabal, berriro ere, Aitor Larrazabalen oinetara baloia, Imazek moztu du, Xavier pasea behek aldetik Imanoli, Imanolek Fuente saurkitu nahi zuen eta aurre hartu dieta Fuentek. Ondo ari batzek alde horretan orain arte libero postu horretan Oskar Tabuenka ezkerralde bat eskuildera jokaldiak moztuz, eta baloia kanpora bidaliz. Gainera, orain honetan, atletikon aldeko alboko sakea dirazi du Andukar Oliverrek, eta, rabantalia atera du azkenean Oskar Tabuenka. Alkorta jokalari handia dela, inor gutxik ipiniko du zalantzan, baina itxura baten Tabuenka ere badagai lan hori egiteko. Bai, gainera Jujenkesi asko gustatzen zaion jokalaria da Oskar Tabuenka alduenean eta gorputzaldi honean dagoenean erabili egiten du hasierako 11 horretan. Alkorta ere jokoan dagoenean normalean lateral gisa jartzen du Oskar Tabuenka eta libero postuan berriz Rafa Alkorta, orain honetan ez dago Rafa Alkorta eta libero postu horretarako Oskar Tabuenka garbira eraman du Jujenkeseko, baina alemaniarrari asko gustatzen zaion jokalaria da Oskar Tabuenka. Falta garbia egin dior Larrañagak Kuko Zigandari, baina Larrañaga jokalari veteranoa da eta badaki faltak nola egin txartelak ez jasotzeko. Ez oso deskaratuak eta gainera egin bezen laster kontrako jokalariari esku eman edo laguntzera joan. Kasu honetan Zigandak onartu egin du esku emate hori eta horrek ere lagundu egiten du txartela ez ateratzeko. Juberokor baloia urrundu egin du, baina itxura baten egin duena baino errazagoa zirutien hartu edo beste modu batera urruntzea. Dena den Juberok azken partiduetan goitik etorri zaizkion baloietan seguridade eza ere erakutsi du batzutan. Kontuan bizibili barko du, ze horratzen zegoen jena errandelinua eta gutxigatik ez du baloi hori erramatatu. Valverde, gaur lehenengo gola berak egin du Kuko Zigandak emandako baloi batean, bigarrenean alrebes izan da, asistentzia Valverdek eman eta gola Zigandak. Oso ondo Larrazabalo. Ondo, erasoaldi hori moztuz, baloia kanpora bidaliz, kontraraso aukera zuen horra Realak eta aukera hori gabe geratu da talde Donostiarra. Imaz, zelai erdian pivote lanak eginez, gaur Toxakek alaxe aginduta. Larrañaga luze, oraingoan baloi hori ez da ona. Lumbreras ez baita baina iritsiko horra. Lumbreras eta Alkiza moztu egin du Lakabekek baloia. Azkenean falta Realaren alde izango da.
abantail osoa du 2 eta hutseko emaitza honekin Atletikek, gora egin behar dut derrigorrez Erreala, hortan saiatzen ari da Tosiagen taldea, baina Atletiko orain arte atzekalde horretan oso ondo dago. Eta lehendabiziko minutu hauetan, bigarren zatiko lehendabiziko minutu hauetan, ez du aukerarik sortu Errealak eta gizon hau, Ozeano erabat atzean jarri du lehen zatian, orain berriz aurrera bidali beharko du. Imaz jartzen baldin badu pivote lanetan, Ozeano bere posizioaren nolabait aurreratu egin beharko du. Ozeano berba da. Zentral moduan ere jokatzen dago gaur. Izan ere Ozeano Tosakek 2 postuetan erabiltzen baitu, bai erdikaldean, baita pivote lanak eginez, eta ia euren atean sartu dute gola Realekoek. Larrañagak baloi hori urrundu nahi izan duenean, erabat deskolokatu du Jubero, baina Donostiarren zorionerako kanpora joan da baloia. Kornerrera, Atletikek bigarren zati honetan aterako duen aurrenengo kornerra da, Valverdek aterako du. Eta berriro ere kontrarasorren bitartez aukera berri bat sortu du Atletikek. Ondo ari da kokaturik zelaian, Ujinkesen taldea, eta kontrarasoan izango du bere armarik onena bigarren zati honetan. Eta lehendabiziko aldaketa. Guruzeta, bai, Guruzeta irtengo da zelaira, eta itxura bat Imanolek utziko du berdegunea. Alaxe da bai, Migueli Fuentesi lateralean ipintzeko esan dio Guruk. Imanol jezarlekura, korner horretan Juberok baloia urrundu, berriro ere Valverde errekortea, ezkerrez erdiratu nahi, ondo erdiraketa, bigarren zotonean ez zegoen Kuko Ziganda, edo ez da bentsa baloi horretara iritsi. Borroka Imaz eta Zigandak, baloia azkenean Mendigurenek hartu, ondo eskubi aldetik ari dira erasoan orain Atletikekoak. Estibarezek lehenengo aldiz erdiratu, baita bigarren aldiz ere bai, ez dakinik eskuarekin ez duen gelditu baloi hori Julen Guerrerok. Besoz kontrolatu du baloi hori Julen Guerrerok, baina aukera polita izan du Atletikek jokaldi honetan, eta berriro ere aukera hori etorri da Kuko Zigandak borroka egin duelako eta baloi bat berreskuratu egin duelako Realeko jokalariak abantail osoa zuenean baloi hori aurrera emateko. Hor dago errepikatuta, bigarren erdiraketa da hau, Estibarizek egin duena ondo roska, bai, argi da garbi, kontrola besoarekin egin du Julen Guerrero, kala ere, oraindik Atletik erasoan da, Valverde bigarren zutenera, iritsi egingo da baloi horretara, Julen Guerrero, ala ere, ja, egalean dago, Mendiguren aurrean Imaz, Mendiguren ezkerrarekin abila da metro gutxitan, Andrinuari baloi hori, Urrutia barruraino doa, pasea Valverderentza da, Valverde eta Jubero. Oso ondo oraingoan Jubero, baina erabat apurtuta dago Realaren defensa. Hori argi dago, gainera jokaldi honetan Jonan Larrañaga jokoz kanpoko posizio eskatzen ikusi dugu, eta ez zegoen inolaz ere Ozeano askoz ere atzerago zegoelako. Aukera politiak eta orain larrialdiak benetan Errealarentzat. Saiatu da lehendabiziko bigarren zati honetako lehendabiziko minutuetan aurrera joaten, baina hortxe daukazue Atletiken erantzuna. Jaun eta jabe zelaia. Lakabejek pase luzea, baina Juberoren eskuetara etorri da baloi hori, eta Guruzetak zelaire irten duenetik, itxura baten behintzat, oraindik ez dira kokatu berriro ere txuri urdinak, eta bai Mendigurenek, bai Valverdek edo bai Urrutiak baloia oinetan dutenean pega eginda, eta batbikoak eginez edo driblinak eginez aurrera egiten dutenean, lortu egin dute orain artean behintzat, Realaren defentsa apurtu eta zirrikituak aurkitzea. Dena den, oraindik ere lehenengo zatia amaitu denean genuen markagailu berbera daukagu. San Mamesen hor da errepikamena ez dago ez, jokoz kanporik egia da. Valverde eta Jubero, eta oso ondo Jubero oraingoan, oinekin eta gorputzarekin bere atea gordeaz. Baloia zurigorria izango da azkenengo Carlos Xavierrek ikutu delako atleti oiuak San Mamesen. Honi ez da egito, bertan
zer izango den hor pentsatzen Jon Toxak, baina argi dago oraintxe bertan errela dagoen moduan eta jokatzen ari den bezala ez duela inolako aukerarik markagailu honi buelta emateko. Gainera erabat atzeratu ikusten dugu taldea eta baloi hori berreskuratu ezinik oso ondo ari da mugitzen Atleti taldea baloia alde batetik bestera abiadura handiz bizitasunez gainera eta horrela jokatuz Errealak benetan zail izango du markagailu hori buelta emateko. Momentuan gauza dauden bezala nahikoa du Realak beste gol batez jasotzearekin. Guruzeta normalean zelaiardian oso lan ona egiten du. Jubero horre irteeran ez aurrera ez atzera gelditu da. Berriro ere baloia zurigorrien oinetan dago Imazek moztu. Urrutiak atzera. Lakabegi orain, Lakabegek eskubirantza aldatu Lumbrerasek buruz. Moztu eta alboko sakea zurigorrientzat izango da. Hor duzue Guruzeta, zelaiaren erdi-erdian, 15 zenbakiarekin. Berak, egin beharko luke hor, normalean egiten duen bezala eta gainera ondo zelai erdiko lan zikina, baloiak errekuperatu eta aurrera etorrez daitezen bide guztiak moztu, baina orain artean behintzat aldaketa, Toxakek egindako aldaketa hori ez da positiboa izan txuri urdinentzat. Berba da Guruzetak ez du ez da astirik izan zelaian jokatzeko eta argi dagoena da Jofinkasen taldea ez dagoela gustora bi eta hutseko emaitza horrekin ikusten duela Erreala baino gehiago dela eta hirugarren gol bat ere lortu nahi du. Hor daukagu erasora joetake eta badirudi partidu oraintxe bertan eta nola dauden kokaturik zelaian ikusita badirudi hor irabazten doala Erreala eta ez da horrela ez. Atleti dago irabazten, 2-0, Valverdek eta Zigandak egin dituzte Atleti eta Realaren arteko derbi honetan, denboraldiko lehenengo derbi honetan 2 golak, 2-0 bada zurigorriak aurretik eta bigarren zatiko orduna orden honetan jaunda jabe dira Jup Heinkesen mutilak. Imazek Lumbreras utzi dio atzean, Lumbreras eta Alkiza. Guruzeta ez da oso sarri ikusten Guruzeta horrela egalera pegatuta. Atleti berriro ere eraso antolatu nahirik, orain bai, Guruzetak falta egin dio Lakabegi, eta hori da, normalean egiten duen jokua, ez faltak egitea jakina, baizik eta zelaiaren erdian kontrakoen joku hori apurtu eta baloiak errekuperatzea. Hortarako zelairatu du Guruzeta Jon Toxakek eta berotzariketak egiten hor ikusi ditugu Loinaz eta baita Jokin Uri ere hor zelairatu du Jon Toxakek. Ikusi egin behar, ez baida erreza, galesaren buruan zer dagoen jakitea. Dena den, normalena aurrelari bat ateratzea litzateke. Gauzak dauden bezala, baina Uriak ere oso ondo jokatzen du sarritan ezkerraldetik, ez aurrelari modura, baina bai media puntan esaten dena, baloiak aurrerantza eramanez, sarritan gainera baloia batez ere besteek dutenean kontrarasoan edo partiduak galtzeko zorian daudenean. Baina ikusi egin behar, orain minutu asko gelditzen dira, 30 minutu partidua bukatzeko, Atleti eta Realaren arteko lehenengo euskal derbia. San Mamesen 2-0 Atletik aurretik, baloi hori manso, Valentziaren eskuetara. Ez du kasikan lanik izan Juanjo Valentziak partidua hasi denetik. Ez du gelditu bagarra egin behar izan du falta jaurtiketa batetan, baina ez du bestelako gelditurik egin behar izan, hori bai. Gutxigatik ez du ustekaben harrapatu. Bitxor Alkizarea barruan, berarekin dago Tabuenka. Larrazabal zen Alkizarekin zegoena, ze ondo orain Larrazabal aurrerantza eginez, Urrutiak ikutu, Julen Guerrero, eta Larrañagak libero lanak eginez, baloia moztu berriro ere. Carlos Xavier, apenas sartu da jokuan Xavier, eta noski Carlos Xavierrek jokurik banatzen espaldin badu,
Nork egingo du hori Realean. Falta Realak aterako du. Eta itxura baten behintzat, Xavier eta Imazek ipiniko dute baloi hori jokuan. Aldaketa bat dago. Alaxe dago Zai, Andújar Oliver, Lumbreras. Ez, Alaba. Zelaitik atera egingo du. Eta bere ordez, Michel Loinaz. Ez du gehiago irabiltzen gizona Jon Tosiakek, talismana. Izan zen bai, batez ere Europako partiduetan eta atotxan txarlo ugari egiten zion Peña Mujikak ateratzen zenean, da denbora baten gol ugari egin zituen gainera. Loinazek ikusi egin behar, gizon garaia indartsua eta potentea da, bere futbola horrela da, britanikoa emeten du futbolean jokatzen Loinazek, baina derbia jokatuko du orain eta baditu minutuak, 28 minutu orain di partida bukatzeko. Horixe zen Alkizak Loinazi eman izion aurreneko baloia, Uko Zigandak galdu egin du. Erasoa egiteko modua, Xavierrek, gaizki oso gurutzeta pase horretan, oso ondo berriz, Imaz zentral modura ipini du orain. Tosakek, bitxor Alkiza, arean sartu egingo da, Guerrero du atzean erdirak eta ona! Eta Valentziak gelditu egin du baloi hori, antxe zen, Loinaz atzekaldean, buruz errematatzeko, baina Valentziak berriro ere, bezain ona dela erakutsi du. Egin duen aldaketarekin badirudi Jon Tosiakek ez duela beste aukerarik partidu honi buelta emateko, eta hemendik bukara arte behar bada, Erreala saiatuko da baloiak bonbeatzen, area horretara, hortarako jarri duelako Michel Loinaz. Michel Loinaz ez da teknika handiko gizona, baina bai ordea jauzia handikoa eta errematatzaile ona, batez ere buruz noski, baina ikusi egin behar zer nolako taktika erabiltzen duen orain Jon Tosiakek, baina badirudi baloia bonbeatzea baino ez duela egingo Erreala. Lapikora baloiak sartu, hori izan daiteke orain Errealak egingo duena, nik goratzen dut Loinazek egindako gol polemiko bat, uste dut bihurrun zela orduan atezain atletik egin da falta egin ote zion, ez ote zion egin urrengo astean horrean ginen, kazetari eta zaletu guztiok diskutitzen. Gaurko partidu honetatik zeozer polemikoa izan baldin bada hori, lehenengo zatiko jokaldi bat izan da Mejokodro bakarrik zijoan aurrera Valentziaren inguruetara, baina falta egin dio argi eta garbi Genar Andrinuak, azkenengo gizona zen Genar, baina arbitroak txartel horia bakarrik erakutsi dio. Oie biharko kontuak izango dira, bihar lantegian, tabernan edo autobusean hitz egiteko kontuak. Gaur oraindik partidua ez da bukatu eta Atleti Realari irabazten ari zaio. Batbiko jokaldia Guerrerok eta Valverdek egin nahi zutena, luzegi eman dio hor Guerrerok Valverderi eta baloia gorde egin du Larrañagak, bere veterania azalduz. Eta azkenean txuri urdinentzat izango da. Xavier, Portugaldarrak lagun bat behar du. Kodro aurkitu du. Kodroen atzean Larrazabal. Falta Realaren alde. Eta hor dira, besteak beste De La Fuente, Luke, Asier eta Jon Uribarrena, okar ez zonago. Berotze ariketak egiten, Jainkesen aldaketak izango dira gerorako. Behar bada orain Jainkesek, 2-0 emaitza horrekin, eta ikusita bigarren zatiko lehendabiziko minutu horietan, hainbeste dominatu eta gero ez duela gol gehiago lortu, behar bada bere lerroak pixpatatzerako eta ingo ditu, eta behar bada Loinazen aldaketa hori dela eta markatzaile bat aterako du entrenatzaile Alemaniar. 2-0 emaitzarekin gustora dago, eta hobe da emaitza ziurtatzea eta puntuak ziurtatzea. Derrigor behar du gol bat Realak. Oso geldiketa ona egin du hor Valentziak. Kodrazoa zen falta jaurtiketan. Nire bitu zait jokalariren baten ere ikutu egin duela eta desbideratu egin duela. Giza esian joduela baloi horrek, zuzen jokaldi arrebigaturik. Baina oso reflejo onak erakutsi ditu berriro ere Valentziak.
izan ere zailenak baloi horiek baitira, norabidea jokalari batetan jo eta aldatu egiten duten baloi horiek. Horrela da bai, hor duzu Juanjo Valentzia, egundago denboraldia burutzen ari den gizona. Lehen esan bezala, gehiegi goraipatzen da, behar bada Julen Guerrero, baina Juanjo Valentziaren lana orain arte ikaragarri izan da. Ni esan Guerrero gaurko derbi honetan bintzat ez du gauza handirik egin, jokoz kanpo zegoen hor Valverde eta Valentziari dagokionez, zuetariko askok ezagutuko du kontua, baina Donostiarra da, antiguokoa da Valentzia, eta itxura baten Realak nahi etzuelako edo, talde txikietan, Atletikek fitxatu zuen, gero lezaman egin ditu urte batzuk, Valentziak, eta azkenean hor da, titular modura, lehenengo derbia da Realaren kontra, beretzat, gaurko hau ere bai, eta bere hiriko jendearen kontra ari da jokatzen gaur Juanjo Valentzia. Eta erloju aurrera, ia bigarren zatiko 23. minutua oraintxe bertan betetzen denean, ez du inolako aldaketarik, Samamesen, Atletikek Villarrealak huts. Eta oraintxe bertan gauzak dauden bezala, nola ikusten duzu partidua, Asier? Realak zaildu, Realak. Badirudi dena erabakita dagoela. Bai, itxura baten bai, dena den oraindik minutu asko dira, oraindik beste 20 piku, baina ea Loinazen eta Guruzetaren aldaketa honekin Realak beste itxura bat hartzen duen, eta gai diren txuri-urdinek entza gol bat egin, uste baitu nik gol bat egin ezko bita batekoekin gauzak beti ere emozio gehiago goten da. Bai, eta aldatu egingo liratekeela, baina ez da ikusten erraz iristen denik Reala Valentziaren inguruetara. Gizon honek ere ez du joku askorik banatu orain artean, eta gero hegaletatik ere ez dabil erraz sartzen Alkiza, apenas sartu da bere ezkerra hegaletatik, eta Tosake, Kodro eta Fuentes lehen hasiera baten bintzat ipini dituen arren, ez dira aukera asko egon, eta orain berriz Loinazekin ikusi egin behar. Kornerrak izan daitezke aukera onak, baina horrela atera eta ez behintzat. Fuentes, Ozeano bakarrik, baloia goitik! Eta Loinazek bere errematea egin duen arren, ez da golera joan. Bigarren zatiko aukerarik onena Realekoek, Ozeanok ez du jakin izan nola behar bezala amaitu jokaldi hori. Eta berak jaurtitzeko aukera zuen, baloia loratu egin du, hor duzu jokaldi erredikaturik. Behar bada jokoz kanpoko posizionez, bera ez Ozeano, baina bai ordeak Podro, ez du ezerra dirazi Andújar Oliverrek, marrazainak altxatu ez duelako. Eta nire ustez, Ozeano hor erdiratzen baino gola egitera joan da. Valentziari gainetik ipini nahi izan dio baloia. Gehiagik loratu du baloia. Bai, baina ez zaio ondo atera, norabidea ez dio ona eman. Dena den Realak, bigarren zatean eduki duen gol aukerarik onena horixe izan da, oraindik beste 20 minutu gelditzen dira, 2 eta huts Atleti aurretik, baina badirudi esnatu egin direla Tosaken mutilak, eta derbi honi buelta emateko edo gutxienez, ambiente pixka gehiago emateko, gai direla, Imaz, Lumbreras ondo orain, atzera jokatuko du Imazekin, Guerrero du parean, Bilabonakoak, Larrañagak luze, aurrera joan da baitago orain, Ozeano area barruan da, Portugalekoa, ez dagoela ez error dio arbitroak, baina orain jaunda jabe Reala da, San Mameseko derbi honetan. Atletik nabarmenki egin du atzeraka, hor atzean oso ondo kokatu da, eta horixe bere izango da orain bertan talde zuri gorriak bukera arte izango duen lana. Atzekalde hori ondo zaintzea, markak eta estuak, baina lehen ikusi dugu hor erretzen baten ondorioz izan duen aukera erralak izan duen aukera, eta gutxi hori ez du gola sartu Michel Loinaz. Kontrarazoan orain Atletik, kuko ziganda, Atletik etorri da Guruzeta, eta moztu egin du jokaldi hori, Atletik Artasiarena egin diote hor Nafarrari, ikusiko dugu berriro ere, Kukok Larrañaga zuen aurrean,
sarrerak gogorrak egiten ditu behin baino gehiagotan, guruzetak. Bai. Andoni Lakabejek bezalaxe, eta horrelako sarrerak beti ere arriskutsuak izaten dira. Txartela erakutsi ezkero hor, guruzetak ez zuen kejatzeko arrazoirik izango. Josu Urrutiak, Fuentes du parean, Urrutia, bera bakarrik batbikoak egin nahirik. Azkenean, Mendiguren oinetara etorri da baloi hori, Lumbreras eta Estibarit, Lumbrerasek atzera Juberok ezin zuen baloi hori hartu eta Lakabek ikutu du orain. Larrañaga kontrola, pasea, luze, Loinazentzat. Hala ere Michel Loinaz ez da baloi horretara iritsi, Mendiguren. Bizitu egin da partidua pikin bat, Realak ez du amore eman nahi, gol bat egin nahi du gero azkenengo minutuetan berdinketarekin amets egiteko, baina horretako lehenengo gol bat egin behar diote Valentziari. Orain arte aukerarik onena Kodrok izan ditu lehenengo zatian eta Ozeano bigarren honetan. Ez dio pasea Julen Guerrerok. Valverderi eman nahi izan, jokoz kanpo zegoelako, Ozeano atzean da orain. Badabil Ozeano bere kabuz. Oraintxe aurrean, oraintxe atzean. Eta Atletiken helburua orain izango da baloi hori edo baloiaren kontrolalik eta denbora gehien alde eukitzea, euren oinetan eukitzea, eta hortan dihardute Jujenkesen mutilek oraintxe bertan. Lehen ere, zuk ondo esan bezala, Julen Guerrero oso ondo ikusi du Ernesto Valverde jokoz kanpoko posizioan zegoela. Ez da gol hori. Bezalaxe Hugo Ziganda okerrezuanago. Eta gaina ez da anulatutako gola. Lehenago jo bai du txistua, Andújar Oliverrek Zigandak errematea egin baino. Ikus dezagun, errepikapenean. Gutxigatik behar bada, baina aukera daukagun. Nik esango nuke lerroan dagoela, Bai, jokoz kanpo dago Ziganda. Gutxigatik behar bada sorbalda pixka eta horrerago. Nahikoa da hori. Horrelakoak zailak dira benetan ikustea marrazainarentzat, hain gutxigatik direnean. Batzutan altxatzen dira, banderatxoak altxatzen dira batzutan, beste batzutan ez. Atleti orain erasoan, jokaldi hau garbia da, ondo gelditu du Juberok, baina haze aukera eukiduen hor Kuko Zigandak. Guerrero ere alboan zuen laguntzeko prest. Dena den oraingoan Jubero oso ondo, zai egon da, itxaron egin dio. Askotan hori hor da berriro ere, pasea ona, bakarrik Ziganda begiratu egin du laguntzera zetorren Guerrero ala ez. Baina ikusi du gainera Guerrero markaturik zegoela eta azkenean berak jaurtitzea erabaki du. Eta ez zaio oraingo honetan ondo atera. Sarritan utzi egiten du, sarritan ez dugu esan nahi, askotan utzi egiten duenik. Jokoz kanpo, bai, oraingoan garbi, Valverde, Guerrero pasea eman baino lehen sartu da jokoz kanpoko posizioan, arbitroak eta marrazainak ala esan diolako adieraz egin du posizio hori, eta badirudi berriro ere Atleti pikin bat bizkortu egin dela Alkizarea barruan, irten egin behar izan du areatik. Guruza eta jaurtitzeko prest! Kodro! Kornerera baloi hori, Enarrantrinuak ausart hanka sartu duelako. Azken momentuan sartu du hanka eta baloi hori kornerera bidaltzea lortu du. Lehen esaten ari ginen, lehen zatian komentatu dugu beharroa da Samameseko ikuslegoak ez dira barkatzen Kuko Zigandari halako utxe egitea horrelako aukeretan, baina esan dugu ez dela pitxitxi petoa. Kuko Ziganda bere golak sartzen ditu denboraldiro hori bai 12-15 bat, baina gehien bat egundoko lana egiten du horrelari nafarrak, eta gola sartzeaz gain horrelako lana egitea beti ere talde batetan garrantzitsua izaten da, eta nik uste dut Samameseko ikuslegoak barkatzen diola hori. Larrañaga moztu duena Ziganda izan da berriro ere hor atzean. Defentsa lanetan, eta hori da azpimarratu nahi nukena, gizon honek egiten duen lana golak lortzeaz gain. Ez dira beharra da, o ez da beharra da Stoichkot bat edo Iban Zamorano bat bezala goleatzailea izango inoiz ere, ez da antzik ere, baina gizon honek egiten duen lana aurrekalde horretan
azpimarratzeko da. Dumbrerasek jaurti du urrunetik berak posizioa ikusi duelako, baina Valencia ez da muitu ere egin, oso desbideratuta joan delako galeia. Hainkesen aurreneko aldaketa, Asier. Bai, eta lehen esaten ari nena, beste zentral bat sartu beharko du hor, lehinezen aldaketa zela eta bueno, hor dago Asier. Ez dugu dugu kontatzen jokalari honekin Asierrekin, eta entzuzen ere, Julen Guerreroen ordez, zeraiako dituzen dezer, eta txaloa, Julen Guerrero gaztearentzat bere erralaren aurkako lehendabiziko derbi honetan. Baina txalo horiek seguruenik bere trajektoriagatik izango dira, eta Atletik jokalaria delako eta ona, baina gaurko partidua behintzat ez du erakutsi beste munduko ezer Julen Guerrero. Zirri irten bezen laster, falta gor bat egin diote hor. Dena den Asier bera ere ez da aspamendu handitan ibiltzekoa, berak ere olakoak egiten dituta. Urrutia badejo aurrera, ezkerraldetik orain. Fuentes etorreztaio falta, bai. Garbi. Rektifikatu egin behar izan du Fuentesekor, eta Urrutiari falta egin dio, ezkerregaletik aterako du orain Larrazabalek. Falta hau, baloia erdiratuz. Honelako jokaldietan orain Atletikek errematatzaile batek gehiago izango du. Anreinu Algarrik, orain Anreinu eta Asier. Ikus ezagun ba. Ez dago errematerik, oraingoz behintzat, Mendiguren eskubiarekin ez da ezkerrarekin bezain abila eta bizkorra, Imazek baloia atera, Kodro falta egin duena Kodro bera izan da, Genar Andrinuarekin izan dako norgeagoka horretan, baina lehenengo Andrinuak bultzatu egin dio, ebatu, heldu, kamisetatik horixe ikusi du. Andújar, Oliverrek falta Realaren alde. Zaten nahi nintzen, 34. minutuan gaudela, 2-0 sari da irabazten Atleti Realaren kontrako lehenengo derbi honetan. San Mamesen Atletikek 2, Valverde eta Zigandak sartutako golak, Realak huts. Eta aspaldiko partez, Carlos Javier Baloiaz ez da gehiagi sartu partiduan, ez du bere taldearen joko antolatu behar moduan, eta orain erlojuaren kontra ari da lanean. Erreala baloiak aurrera eraman nahirik, baina ondo ari da kokaturik atzean talde zurigorria, eta defentsa hori gainditzea ezinezkoa gertatu zaio orain arte Erreala. Eta Tosakek egindako aldaketek orain artean behintzat ez dute euki berak nahiko lukeen erantzunik. Hauenka lurrean Fuentes oso jokalari azkarra da, bizkorra abiadura galanta du, iritsi eginda baloiari erdiratzera. Eta kontuz, badirudi Oskar Tauenka lurrean etzanda geratu da, berehala atera da, Gorosti medikua doktorea, eta baliteke lesionen bat izatea berriro ere Oskar Tauenkak ikusi egin behar, hor jarraitzen du bitartean. Lurrean, lehen ere esan dugu, sarritan izaten dituela onelako gauzak, onelako zaintiratuak eta abarrakoak. Oso jokalari indartsua da, pisutsua. Dena den oraindik aldaketa bat falta zaio. Aldaketa bat falta zaio. Eta behar bada, Oskar Tauenka aldatu egingo du. Ernesto oraindik jainkesek aleman azentuarekin izaten du, Bai. Ernest, igual egon Alemanian, zen hori da bai. Okerrez lanago Luis Arkona da atzetik? Ez da gibanik hori Arkona zen, etzen nik kokotea ez diot ezagutzen Arkona dari. Arkona dara nik geldiketak gogoratzen ditut, eta atearen azpian salbatzen zituen baloiak. Baina gure ere joan zen, Jubero da orain, egia esan Tosakek konfidantza osoa eman dio Irungo atezainari, joan den denboraldiko azken partiduetan ipini zuen, Gonzalezekin izan zituen gorabera haiek eta gero, eta orduzke hostik beti igandero eta astero Jubero atean titular modura, Alkizarea barruan, baloi hori atzera bota beharko luke, iritsi da, dena den Kodrok ez du baloi hori hartu, eta Realak ez dauka suerterik. Besteak beste ez dauka suerterik. Carlos Xavierrek falta egin dio Urrutiari, baina normalean hornako baloiak atzera botata
sarri, gola etortzen da. Ez da torri defentsak listoago ibili direlako, Realeko aurrelaria painota eta Tabuenka berriro, ez? Tabuenka oraindik hor lurrean, orain beste posizio batetan noski, eta beste jokaldi baten ondorioz, eta beraune horretan minuta geratu dela. Eta bere aldaketa ingo du oraintxe horretan. Jufinkesek bere bigarren aldaketa, Oskar Tabuenka atera ingo du, seguruenik. Andukar Oliver ere entrenatzailearen Kamila bat eske da, Kamila bat eske, eta Kamila atera bartu dute. Hori eskatu zuen, bai. Andukar Oliverrek hori eskatu zuen. Ezker belaunean du min, itxura batetan. Oskar Tabuenkak, eta partida bukatzeko 7 minutu gelditzen direnean, Andrinua eta Osalistaren laguntzaz. Atzelari bat kanpora, orain beste atzelari bat, eta aukian duen atzelari bakarra Luis de la Fuente dugu. Eta de la Fuente jarri beharko du jokoan seguruenik. Aldaketa nik ez dut ikusi, ez dut de la Fuente ikusi, baina baliteke honezkero atzelaian egotea Luis de la Fuente. Denaen de la Fuente galekoa da, normalean. Horratzean ikusten dugu, jadanik jokaturik. Zentral modura, de la Fuente? Zentral modura. Obera de la Fuente ateratzea zentral moduraz, beste bi aukerak dira Luke eta Jon Uribarrena, biak ere aurrelariak, bi eta hutsek amaitzarekin eta 7 minutu besterik ez amaierako normalena horre Luis de la Fuente sartzea da. Aukian zuen atzelari bakarra. Aipatzekoa da dena den Reala egiten ari den partidua ez ona delako. Baizik eta lehenengo zatia amaitu horretik ja 2 eta huts galtzen ari ziren Toxaken gizonak. Anpora Kodrazori, Mejo Kodroren jaurtik eta adibindu da, Bosniakoa behin eta berriro horko partiduan, baina aurtengo denboraldian ez du beste bindiko suerterik gizonanek, eta baloia kanpora jaurtik. Esaten ari nintzen, Reala partidu txukuna egiten ari dela, batez ere 2 eta huts galtzen doalako bigarren zati osoa, baina ez du amorerik eman. Ez da inolaz ere, eta hor dabil itxu, bigarren zati honetan behintzat, gol baten bila, Alkiza lurrean, baina bade kolpea besterik ez dela. Urrutiak Larrañaga zuen parean, Urrutiak ez du lagunik inguruan oraindik, zai dago, eskubiz erdiratu, Lumbrerasek urruntze alegina egin du, hor da Ritxin Mendiguren ezkerrez atzerago Urrutiari nekatuta daude itxura baten jokalariak, Urrutia eta Mendiguren jabozkan. Oñatiarra, Santxikuarra koekoz kanpo zegoen, hor da de la Fuente. Zentral lanak egin ez orain. Bai, ez zeukan beste erremediorik Jufinkesek eta hortarako atera du, lehen Asier atera du, 3. zentral gisa, Loinazen jokoan nolabait kontrolatzeko, eta Loinaz hurbiletik hobeto zaintzeko. Oskar Tabuenka lesionatu egin da, eta bere ordez sartu duena Luis de la Fuente, baina normala da Jufinkesek egin duen aldaketa. Emaitza ere alde du, oso gutxi, 5 minutu baino gutxiago falta da Norriagok amaitzeko, eta dena erabakita da. Alkiza, Loinazen ez dut ikusi bintzat, irten denetik, hor da, Mejo Kodroare barruan, berarekin zen de la Fuente, ez da gini, baina veteranoa da, de la Fuente egia da, baina Mejo Kodro izanik, betiko delantero zentro bat, hor aurrelari lanak eginen bizi guztian, eta de la Fuente hori baino zehozer gehiago egin behar, hor area barruan. De la Fuente kendu dio baloia. Asko dakien jokalari, urte asko eman ditu futbolean, eta badaki ondo baino beto zer den horro urbiletik markatzen. Hor da, Genar Randinua partidua bukatu egingo du. Genarrek, lehen falta garbi bat egin dion arren, Kodro hori bakarrik, Kodro aurrera zijoanean, txartel horia ikusi du. Gorria ikusi beharrean, erdiratu, Carlos Xabierrek atzera! Lo zegoen hor, Imaz, ez du ulertu behintzat pasea emango zionik Carlos Xabierrek. Eta Arne berriz, atzelaria.
Irabazi egingo du bai, Atletikek Realan kontra jokatutako lehenengo derbi hau, San Mamesekoa, 2-0 orain arte, eta bihar entzun beharrekoak, entzun beharko dituzte Gipuzkoarrek, txisteak, bestelakoak, bilbainadak, danetik. Betiko jaiak. Honelako partiduak, gero jarraipena izaten baditute, hurrengo aste osoan. Horrela da, bai, ze hori dana, gero alderantziz ere gertatzen da. Edo zein modutan, nik joko hobeagoa ikusi dut Atletiken aldetik, gora egin duenean hobeto kontrolatu du Norgehiagoka, bere 2 golak lortu ditu, bigarren zatian gogo handiz atera da Erreala, markagailuari buelta eman nahian, baina berehala topatu du talde zuri-gorriaren erantzuna, eta bigarren zatiko lehendabiziko minutuetan izan ditu bere aukerak Atletikek markatu dituenak, hain zuzen ere, eta ondoren atzera egin du, beste zentral bat, beste atzelari bat atera du Jinkesek, Jon Toxak berriz alderantzizko planteamentua egin du, aurrelari peto bat atera behar izan du Michel Oinaz, baina horrek ez dio orain arte inolako ondorionik ekarri Errealari. Asier eta Loinaz dira orain hor burrukan area barruan, baina ez Fuentes eta Kodro aurrean ipini dituenean, eta ez da Kodro eta Loinaz aurrean ipini dituenean, ez du horrek funtzionatu gaur bintzat, Relaentzat. Lumbreasek erdiratu, baloia Asierrek kendu egin dio burutik Loinazi eta beldurrez sartu da Carlos Xavier baloi horretara. Atzerritarra da. Eta Carlos Xavier da. Kontrarasoan orain Atleti, Kuko Zigandak desmarkean markatu egin du, baina gero ez du esandako lekura joaterik izan. Imaz Alaba kendu duenetik Tosakek, Andoni Imaz zentral lanak egiten ari da gaur Realean. Azken minutura gatoz, Guruzetak atzean utzi dio baloia Loinazi, Alkizari emandako pasea harrika da, eta badirudi bita batela emaitza. Horrela egoteko Reala hortxe itxu gol bat egin nahian, jakina, hori goraipatzekoa da, eta azpimarkatzekoa da. Gol bat. Baina ideiari gabe. Hori da, izuzen ere, gaur Errealaren jokoan azpimarratuko nukena. Ez duela ideiarik egin, ideiarik izan aurrera egiterako orduan. Hor batek baina gehiago, ez du erantzun dizena hartu nahi izan, eta taldeak igerri du. Atletikek berriz 2 gol egin ditu lehenengo zatian, jokaldi politak izan dira, egia esan, bai Kuko Zigandak Valverderi eman digun pasea, eta honek nola amaitu duen jokaldi hura, eta baita gero kontrako ere. Valentziaren eskueta da, hori da Loinaz, horrelakoa da. Vicente Biorroni egin zion antzekoa, baina gaurkoan ontzat eman zuten golura. Gaurkoan oso deskaratua. Bere besoa ere altxatu. Fuentesek erdiratu egin du hor, baina area txikira atera zaio baloi hori. Eskuarekin Loinazek eskuarekin baloia barrura, eta gorputzarekin Valentziare barrura. Larrazabalek Kuko Zigandari, ezkerraleti sartuko da orain Nafarra, larra du parean, area barrura, ondo Ibero, baina segurako jokaldia egin du Kuko Zigandak, izan ere bigarren zatiko 45 minutua bete denean. Indarrez. Azken minutuan, gutxigatik ez du lortu gola, 3. gola, Atletikek jokaldi honetan. Primeran eraman du baloi aurrera, Kuko Zigandak, Angelu Motetik sartu nahi izan dio baloi hori Iberori, bere hanka sartu, eta horren horrela Ibero hobeto egin dira, hor beko hortik eta baloi horietan deikoetan dira. Jinkez sekulako bronka botatzen zailo gaur, bere laguntzaileen bati baloi bat bila esateko, eta genio aleman egusi denik horre. Hori da, seriotasuna. Partidua bukatuta dago, 46. minutua ere pasada, Atletikek irabaziko du derbi hau. Eta azken jokaldi hauetan golik ezpadago behintzat, 2-0 emaitzarekin. Hortxe da, bukaera, golak, Valverdek eta Zigandak biak ere
lehenengo zatian 2-0 Atletik Garaile. Atletik eta Realak aurtengo denboraldian jokatu duten lehenengo derbi honetan. Heinkes eta Koxak bata besteari zorionak emanez, beste